Ondo da. Bueno, lehenengo, ni neu, Jorge Mancisidor, Goierri Eskolako zuzendaria. Eta nirekin beste hiru kide izango ditut, saioaren zehar, Goierri Eskolako proiektu pedagogikoa aurkezteko. Batetik, Mikel Azkarate, ikasketa burua. Egunon, Mikel. Egunon, da ongi etorri denoi. Bale, pixka da entzute zaizu, Mikel, nahi bazu gero mikrofonoa ilo. Osondo. Batetik, Idoia Otaegi, batxierroko arduraduna. Egunon guztioi, eskerrik asko. Eta azkenik, Jose Mari Alkorta, marketingeko arduraduna dana. Kaixo, egunon, ongi etorriak denok itzaldi honetara. Bale, ba, guztion artean, jungo geha aurkezpena egiten, 45 minutuko aurkezpena izango da, más o menos durará unos 45 minutos lo que es la presentación inicial, eta ondoren galderei erantzuteko aukera izango dugu. Como he comentado anteriormente, por favor, si queréis hacer alguna pregunta, utilizar el chat. Vamos a ir recogiendo todas las preguntas que os vayan surgiendo a lo largo de la presentación y después, al final, así las vamos contestando a todas. ¿De acuerdo? Azkeneko gauza bat eskatuko dizugu, mesedez, mikrofono guztiak itzalita izatea, saioaren zehar, ze bestela bata besteei soinuak molestatu egingo digute eta. Ondo da, besterik gabe, aurkezpenarekin hastegea. Bale. Lehenengo gauza komentatu nahi deguna da, web horrian, Goierri Eskolako web horrian izango duzuela momentu oro informazio guztia. Bai, hezkuntza eskaintzari buruz, eta gaur aurkeztuko dizuegun gauza guztiei buruz, eta baita ere matrikulazio prozesua, aurre matrikulak, fetxak, behar dituzuen formularioak, ekarri beharrekoak, guzti hori online egiteko aukera izango dugu, eta web horrian izango duzue berriro diot informazio guztia momentu oro. Bale, orduan edo zein gauza izan ezkeo, web horritik sartu eta begiratu behar dezutena. Bale, lehenik eta behin, Goierri Eskola marka bat besterik ez dela adierazi nahi dizuet, lehenengo ideia bezala. Goierri Eskola, Goierriko Herrien Ekintza Fundazioaren barruan dago. Eta fundazio horren patronatoak, bere jabeak, Goierri Baiarako 18 udalak eta 44 bat enpresa dira. Esto hace, de alguna manera, que tanto las empresas como los ayuntamientos nos vayan diciendo cuáles son las líneas de futuro, cuáles son las necesidades que tienen en el futuro y, por lo tanto, las tomamos como objetivos propios de la escuela. De alguna manera, lo que nos hace es estar en contacto directo, tanto con los ayuntamientos como con las empresas, y poder dar respuesta a sus necesidades. Vale, bestetik, Goierri Eskola, Goierri Berrikuntza Gunean, kokatuta dago. Goierri Berrikuntza Gunean, enpresa eta erakunde desberdinak elkarrekin bizi gara. Horrek eskaintzen digu ere proiektu asko, proiektu desberdinak, elkarrekintza horren barruan, sinergia horren barruan zentratzea. Eta ikaslei aukera gehiago ematea. Bai prestakuntza aldetik, bai ikerketa aldetik, eta baita ere lan irteerari begira. En principio, bueno, batetik badakizue, Mondragon Unibertsitatea gure kampusan, gure eskolan daukela bere kampusa, ingenieritza mekanikoa eskaintzen du graduetan eta master bat fabrikazio aditiboan. Por otro lado, tenemos a la Agencia de Desarrollo de la Comarca del Goierri, llamada Goieki, también en el polo de innovación, y tenemos una relación directa con ellos, sobre todo en todo lo que se refiere a la relación con las empresas. Por otro lado está ICASLAN, que es el centro de prácticas que tenemos nosotros propios en la escuela para los alumnos de FP o de ingeniería que están acabando sus estudios. Bestetik, Ikalau Lortek, ikerketa zentru bat da, eskolatik atera zena orain urte batzuk, eta Goierri Berrikuntzan ere dagoenez, beraiekin ikerketa proiektu eta hainbat elkarrekintza burutzen dugu. Eta azkenik, enpresa desberdinak ere dauzkagu kokatuta gure instalakuntzatan, eta hauen bitartez, formazioa eta ekintza desberdinak eskaintzen ditugu ikaslei. Beraz, ikusten duzue, entorno guzti hori nahiko aberatsa dela eta aukera desberdinak sortzen dizkigula. Mi tercera idea, comentar que Goierri Eskola es un centro de post obligatoria, es decir, nos dedicamos y tenemos oferta en todas aquellas etapas después de lo que es la educación secundaria obligatoria. Batetik, DBH bukatzen du ez dutenentzako edo graduatua lortzen ez dutenentzako, hobesan da, badakizue, oinarrizko lanbide heziketa dagoela, guk oinarrizko lanbide heziketan lau ziklo desberdin eskaintzen dugu. Bestetik, DBH titula lortu dutenentzako bi bide daude. Batxilergoa batetik, gaur horri buruz arituko gara,
guk gero idoiak azalduko digun bezala, batxiergo zientifikoa eskaintzen dugu, modalitate hori. Eta bestetik, DBH-a gainditzen dutenek ere, aukera daukate erdi mailako lanbide heziketara joateko. Bertan, lau ziklo desberdin eskaintzen ditugu. Mekanizazioa, soldadura eta galdaragintza, mantenimendu elektromekanikoa eta menpekotasun egoeran dauden pertsonei arreta. Bueno, bai, batxiergotik edo erdi mailatik, badakizue, sarbide zuzena dagoela goi mailako lanbide heziketara, bertan sei ziklo desberdin eskaintzen ditugu, famili desberdinetakoak. Eta batxiergotik ere, unibertsitatearen joan daitekenez, leno komentatu dugun bezala, Mondragon Unibertsitatearekin, ingenieritza mekanikoaren gradua eskaintzen dugu, eta masterra fabrikazio aditiboan. Bueno, de todas las etapas, como veis, excepto el bachillerato, todas las etapas son terminales también y ofrecen una salida al mercado laboral. En la propia escuela también realizamos un gran trabajo en cuanto a la colocación de los alumnos debido a la relación que tenemos con las empresas de todo el entorno. Vale. Azkenik, bakarrik aipatzea, web horrian izen daukezuela baita ere eskolako aurkezpen bideo bat, korporatiboa, eta bertan, nolabait bai euskeraz eta bai erderaz, ikusteko aukera izango zue. Ez dugu hemen jarriko ze prestatu ditugun bideoak eta ikasleak eginekoak interesgarriagoak iritze zaizkigu gaurko saiorako. Baina jakin, bertan daukezuela bisitatu nahi izan ezkero. Eta besterik gabe, hitz ematen diot Mikel Azkarateri, gure ikasketa buruari, Goierri Eskolako batxiergoko proiektu pedagogikoaren ezaugarri nagusiak aurkeztuko digularik. Egunon, Mikel. Egunon, Jorge, eta mi esker. Eta egunon beste etortzegatik. Jorge, aurrekoan oso ondo esan duen bezala, erlazio estua daukagu Baiarako bai udaletxe eta baita enpresekin. Eta hauek pixkat markatzen dizkigute guri bai alde batetik ze hezkuntza eskaintza eman behar deun, eta bestetik ere bai, zer nolako langileen perfilia nahi duten, ez da. Beraien kontratazioan, gaitasun teknikoaz aparte, ere bai, fijatzen dielako gehiago eta gehiago zeharkako kompetentzietan. Horrun, honek, bai, gure metodologiaren eraldaketan lagundu digu. Bestetik hor ikusten dezuen ere bezala, unibertsitatearekin ere hartu eman sendoa daukagu, gurean bai dugu emeuren egoitza. Guain dela 10 urte, unibertsitatean Bolonia plana sartu zen. Eta urak proiektuetan oinarritutako ikaskuntza bat ekarri zuen, eta hori gurera ekarri genuen ere bai. Orduan, zeharkako gaitasunak lantzen dituen erronka bidezko metodologi bat daukagu. Hau, hobeto ikusteko, bideotxo bat sartuko dugu gure ikasleak egina. Ikasturtean zehar, hiruhileko bakoitzean proiektu aste bat egiten da. Proiektu aste horretan ikasleak taldezka banatzen dira, eta guk aurrez definituta daukeun proiektu arazo bati erantzuna ematen saiatzen dira. Beraz, berezko klase orduak izan ordez, ikasleak orduiek aprobetxatzen dituzte proiektuan lan egiteko. Eta hortarako, gure instalakuntzetako espazioa mankomun bat albideratzen zaie, eta bertan, hiru irakasle egoten dira une oro, sortu litezken galderei erantzuna emateko. Proiektu hasten ideia asko gustatzen zait. Alde batetik, hasieran ezagutzen ez duen pertsona batekin harreman bat izaten hasten zelako, eta pertsona horrekin edo taldekin haste proiektu batei aurre egin barra jozulako. Eta beste alde batetik baita ere, elkarlana asko hobetzen dolako eta gai interesantei buruz hitz egiten dezulako. Proiektua jorratutako gaiak desberdinak izan litezke. Eta horrela baitugu proiektu batzuk zientziarekin lotura zuzen hautenak, egon litezke beste batzuk industrialagoak direnak, eta hauetan tailerrak ere parte hartzen du, eta izan litezke beste batzuk testu inguru sozialeko proiektuak. Hortengo proiektu hasteko asko gustatu zaizke, azken finean talde lana alako narri eta proiektu egin bidez asko ikasten dalako talde lanan ikurren, eta oso interesgarri egitza zai, tonako ekintzak itea gauza berrik ikasteko. Azken
azkenean enpresa batean lan mundura salto egitekoan sortu litezken arazoak edo jarritako helburuak betetzeko bidea talde lana da. Eta hain justu hori da proiektu aste honetan lortu nahi dena. Ikasleak talde lanean eta arazoei soluzioa emateko metodologietan trebatzea. Komunikatzeko gaitasuna hobetzen laguntzen dute. Alde praktikoa lantzuko aukera ematen dute. Elkarlanean ikaski datik ikasteko aukera ematen dute. Eta planifikatzen eta jaiak ikasteko balio du. Baliera bideak eta denbora funtzionatzen ikasteko balio du. Lan munduko erabikatzea gerturatzen den metodologia dela egin dituzte. Eta bizuna, animatu zaitezte lana taldean egitera eta talde lana aurrera eramatera. De este modo, respondemos a dos necesidades que hay en la comarca. Por un lado, dar respuesta un poquito a la demanda que nos hacían las empresas sobre las competencias transversales y, de segundo, pues bueno, preparar a nuestros alumnos cara, en esta metodología cara a la universidad y tanto a los ciclos formativos superiores, que también tenemos integrado esta metodología. Bueno, bestalde, bigarrengo ezaugarri bezala gure eskaintza metodologikoan esan dezakegu ingelera dela. Garrantzi asko ematen diogu eta arrazoi nagusitako bada gure bailaran ditugun enpresa askok internazionalak dira eta o delegazioak dituzte atzerrian edo bezeroak dituzte atzerrian. Orduan hauek esaten digute, osea, asko baloratzen dute ingelarekin eskarmentua dituzten gazteak. Orduan, horrekin lerrokatuta, ba, elkartrukaketak antolatzen ditugu ja urte batzuk. Elkartrukaketa hauek Europako herrialde ezberdinekin izaiten dira, eta hoiekin bueno, pues, erlazio sakonena duguna esloveniarrekin da. Orduan, bideo bat jarriko dugu ikusteko, ba, bueno, nola dien elkartrukaketa hauek, eta ze esperientzia ateratzen dituzten ikasleak. Egunon, querida comunidad, el año pasado estuvimos con nuestros alumnos en la jornada de puertas abiertas de vuestro instituto. Este año la pandemia nos lo impidió. Es que hace ya más de 10 años tenemos un intercambio entre nuestra escuela, nuestro instituto, Gimnasia Vich de Ljubljana, que es la capital de Eslovenia, con el vuestro. ¿Por qué? Porque es una manera privilegiada de conocer y de profundizar un idioma. En el caso de nuestros alumnos, el castellano, y el de vuestros, el inglés. De conocer las costumbres in situ, y no solamente por los libros, de socializar y de ser autónomos. Nosotros estamos encantados con este proyecto que da tantas satisfacciones a los docentes, a los padres y principalmente a los alumnos. Gero arte. Yo tuve la oportunidad de en primero bachillerato ir al intercambio de Eslovenia que tuvimos en Goyer y Escola. Desde el primer momento que nos fuimos al aeropuerto y les conocimos a nuestros compañeros de intercambio, congeniamos súper rápido, nos llevamos súper bien. Ahí hacemos actividades de los dos grupos escolares juntos. Fuimos a jugar a paintball, a un balneario, fue súper divertido. Teníamos todas las tardes libres, nos acostumbramos a los horarios de los eslovenos y era súper divertido porque era un cambio totalmente de culturas. Aprendí un montón de cosas allí. Las despedidas cuando nos fuimos de allí fueron muy emotiva porque se notó que nos llevábamos muy bien, pero luego nos íbamos a volver a ver en Euskadi. Cuando vinieron ellos fue increíble, fuimos a todas las capitales de Euskadi, en Vizcaya, Vitoria, Donosti, también fuimos a Navarra, fue súper divertido, un montón de actividades muy, muy interesantes, es una experiencia increíble que yo creo que ningún alumno se debería perder.
Bueno, jarraituz, alde batetik, gero ingelarekin ere bai, nola zer egin, ez? Ikasleak eduki dezaketen ingelerekiko behar horri, ezta? Dena dakigu, denan jakintza eta denan gaitasuna hizkuntza batekiko ez diala berdina. Orduan, urte hasieran, ba, probatxo bat egiten zaie ikaslei eta mailakaketa bat egiten dugu, bai? B1 maila edo B2 maila lortzearen. B2 maila dakizuenez First Certificate-aren mailako maila bada eta hau pixkat motivazioa lantzeko ere beka moduko bat daukagu Goierri Eskolan. Eta zertan datza beka hau? Ba, gurean dauden bitartean ikasleak First Certificate titulua edo maila altuagoko tituloren bat ateratzen badute, ba, Goierri Eskolak ordainduko dio azterketa hori egiteko egin duen kostua, matrikularena, hain zuzen ere. Vale. Jakin ere bai, ba, First Certificate azterketa hori egiteko aukera Goierri Eskolan bertan dagoela. Hau, egin alizateko helduaien akademiarekin dugun akordio bati esker da. Ba. Zer gehiago, bueno, iaztiko onuntza, bai, azkeneko ikasturtean, batxilerato bikoitza egin alizateko aukera zabaldu genuen Goierri Eskolan. Hau, hautazkoa dela esan behar, iaz lauk ikaslek hartu zuten. Batxilerato bikoitza hau egiteko akademika izeneko eskola estatuar baten bitartez eginiko akordio baten di esker da. Eta hemen lantzen deguna da pixka talde batetik hizkuntzan sakondu, autonomia garatu eta ikateak indartu. Honen inguruan ere bideotxo bat sortuta daukagu eta ikasle beraiek komentatuko dute beraien esperientzia. Aurreko urtean Goierrira iritsi bezain pronto Goierrik eskaintza bat egin zigun da, bueno, eskaintza honen barruan sartzen zen Euskadiko edo Espainiako batxilergoa egiteaz gain baita ere estatuatutako batxilergoa egiteko aukera ematen zigun. Bueno, nik esan dezakedana eta nire aldetik eta nire lagunen partetik ikusten dute bai, ezken sartu minen abentura eta pixkat esperientzia bizitzeko, disfrutatzeko eta akademikak eskintzen digun aukeraneko aukera politxe iruditzen zait. Da, nahiz eta zuek bentsa hau, ba, igual Ameriketan ikasteko intentzek ez dagoen zuela, o gai hauek, ba, ez dituzuela gero gehi emango, ba, beti da plus bat gauza jakitea, bai, zure garapen personaleko, da, zure izakeran garapeneako. Handako irakasle bat, ordu zarantza bat emazteu, dauko bere WhatsAppa eta behai galdetu ekeu. Eta, bueno, gu normalen ninduna izan da, ba, gure arten galdetu, eta gure arteko harreman horrekin bai asko betu. Ordu, bigarren dago ateratzeko egin beharrekoak dira, ba, lehenengo, Goierri Eskolan ikasi, hau da, bertako batxilergoa egiten, bueno, edo, bertako batxilergoa egin, eta gero horretaz gain, urtean hiru asignatura egin, hau bi urte izango litzaileke eta lehenengo urteko asignaturak dira historia, ingelesa eta gero beste bat zitzarako lagungarriak diren gauzak. Orduan ikasgaiuetan zerein batzuk bialtzen dizkigu astero eta zerein horietan 70-70 ate barroko gutxinez, oda zazpi bat, eta zazpi horta ez bage iristen, ba, beste aukera bat ematen dio. Eta zukitezu astero dau, gai bakoitzen lan bat, zukitezu lana, bidatziozu, eta erbango irakasle zuzentzen dutenen, ba, bidatzi izan nota eta horrein arrazoik eta hori. Bere zai ez da, hasi que lo único denbora pixkat eskaini bat zaino da. Gutxi gora bera ingleseko klasiek ondo aprobetxauta. Da, azte buru nordu bat zaratu ezkeo, zehote ondo eraman gaitu da. Goierri aldetik, ba, utzizkute ingleseko orduk, etorri Kristeinen liburukeia, eta ba, horret edo genuen lan. Baro, ba, horre bai ondo ungen den, eta horrekin nahi hoez, gure arteko harremana, ba, eta orduan, seieko bakoitzen ikian ditugu, ba, Skype batzuk, bai, bakarka eta bai taldeka, bakarka estatuatutako irakaslekin eta taldeka beste eskola batzutako ikaslekin eta zuten gara gai diferenteta zitzeiten eta zalantzak argitzen eta inglese ditzeiten hori dela azkenen gehiena importazen gana ez. Ze pertsona klase eskatzen den lan honek gogo pixka dukena eta pazientziazko beste ikastaben. Hoi, oso aukera polike egiten zaitela inglese ikasiz, ba, gauza diferenten ikasteko. Egin esan, ba, nik oso no pasaren
esperientzio hortan, eta jende animatzi jo, eta xantza erraita esperientzio hortan. Bueno, pues para finalizar con el tema del inglés, pues decir que los cuatro alumnos que han estado en, digamos, en el bachillerato dual, pues han estado encantados. Y recordar también y decir que es una opción, ¿eh? No es obligatorio. Entonces, toda aquella persona que quiera, pues ya se le mandará más información. Como tercera característica, digamos, que son las TIC, ¿eh? Las tecnologías de información y comunicación. Esan ezagun Goierri Eskola ikatetan oinarritutako erakunde bat garela. Eta horretarako, gure irakasleak ia modulo gehienak digitalizatutak dauzkate eta Moodle izeneko plataforma batera igota. Bai? Bestetik, komunikazioa egin ahal izateko, bai formala, guraso eta ikasleekin, bai, bakiz, komunikazio akademikoa batez ere, Edukamos izeneko plataforma bat albideratzen dugu, bai ikasle eta bai gurasuentzako. Eta azkenik, komentatu Goierri Eskolan ba, partekate anitza egiteko edo lainoan jaso alizateko batxilergoko ikasleak Office 365-eko kontu bat albideratzen diegu. Horrekin lotuta, eskolan, baginat, baliabide digital dituzte ikasleak eskuragarri, ba, urtean zehar dauden proiektuetan erabilializateko. Momentu honetan, beste bideotxo bat txertatuko dugu, ba, ikateak nola lantzen dira ikusteko. Bueno, tarde honetan nahi zugu azaldu nolan zaitugun ikateak Goierri Eskolan. Berez oinarritzen gara ikate bat eta ikate biko ikasgaietan, baina ez gara hor gelditzen. Ikateak zeharkako teknologiak bezala erabiltzen dira ikasgai gehienetan eta baita proiektu guztietan. Lainoan lan egiten dugu Office 365-ekin eta baita honi esker orain egoera berezi eta zaila hauetan ari gara klaseak online ematen Teams bidez. Aspalditik erabiltzen dugu Moodle plataforma, gu ebaderitzoguna, ikasaiak digitalizatzeko, ikasaiak izateko material guztia digitalizatuta, ikasaia asko eguneko egunen digitalizatuta ditugu, eta beste batzuk eguneko altu batean. Ikate ikasaietan proiektu ezberdinak aurrera ematen ditugu, bai, gai ezberdinetan oinarrituta, sare sozialetan oinarrituta, bien edizioa, bien tratadera, segurtasuna, eta baita askoz teknologikoak, profesorei duen muntaia eta erabilera, robotika, programazioa, domotika, baina ni baino era asko egoki batean azalduko dizuete gure ikasleek, beraien iritziekin. Zerkoan Aitor, Ander, Nita, Xan, Ita, Mine, eta guk etxe da mutiko egitea erabaki genuen. Etxe da mutiko egiteko Arduino plaka programa bat izan genuen. Programa zen ez zuen denbora asko pasa, baina guk erabaki genuen Arduino plaka. Funtzionatzea Bluetooth bidez, eta Bluetootheko beste aplikazio bat inbarra izan genuen. Etxe da mutiko agero argik eta ondo funtzionatzen zuen mobilen bidez, eta orduan uste dut proiektu egon bat eazela, eta nien gero ustez hau itea proposo konentzen, porque oso politia, pero baina etxean ikiko garaien eta programazio garaien oso ondo pasatzen. Nien gure munteako, hau hartu gure. Bueno, gure proiektu izan da, itea robot bat, kontrol remotoko, da guk erabakitako eta guk programutako eragiketa bat demara guztin ditea, segidan, tartako erabilideuna izan da Lego Mindstorm V3, bai gida robota montatzeko eta bai bere programa ba, programatzeko bai sensorekin eta bai gure robota zuken zeunka goza guztekin eta horrekin balortu dugu ba, guk nahi genuen eragiketa burutzea. Batxilergoko bigarren nahi ikaslea gara eta hau da ikaten urtean zehar egin dugun proiektu bat. Kasu honetan legoko piezak erabili genituen eta instrukzioak jarraituz autoa amaitu genuen. Azkenean programatzu bakarrik geratzen zitzaigun. Horretarako, ordenagailu baten bidez programazpreneak sortu genituen, robota bakarrik funtzionatu zizan. Adibidez, mailu bat sortu genuen eta errefortzurako pieza gehitu genizkion.
Bestalde, telefonoarekin robota dirigitzea lortu genuen. Bueno, bagoaz pixkanaka, pixkanaka aurrera. Laugarrengo ezaugarria gure eskaintzan tutoretza ardatzari ematen digu. Eta laugarrena izanagatik ez du esan nahi garrantzi gutxigo duenik, ez? Zatik guretzako oso importantea da tutoretza ardatza. Hau, hiru lerrotan bezala sailka genezake, bada orientazioa, ikaslei ematen zaien orientazioa. Gurean dauden bi urte horietan, gai ezberdinekeko interesak eta adierazten dizkigute eta gu saiatzen gea beraiei ba, informazio hori helarazten, ez? Ta beraiekin konpartitzen. Eta bestetik ere bai noski, ba, bi urte hoien amaieran izan ditzazketen irteirei buruzko informazioa helarazten. Por otro lado, lo que solemos hacer es un poquito el seguimiento y el acompañamiento de los alumnos, muy ligado a las competencias transversales que las han trabajado en los proyectos y en los retos. El equipo de aula o los profesores miran muy bien un poquito en esos retos las debilidades que puedan tener esos alumnos en cuanto a unas competencias transversales y lo que se les hace, se les guía para que poco a poco vayan desarrollando esas competencias y así ayudarles en el desarrollo personal de los alumnos. Eta azkenik, ba, claro, 16 urte, 17 urte izaten dituen ikasle hauek gurekin, autonomia noski landu behar dela, baina esan dezagun autonomi pixka kontrolatu bat. Eta horretarako gurasoekin komunikazioa konstantea izaten da. Eta horretarako bi bide dauzkagu, alde batetik Educamos plataforma, non bere ikasleen egoera akademikoa edukiko duten, eta bestetik zuzeneko elkarrizketetan, ba, elkarren berri jakin ahal izateko. Bueno, eta bosgarren ezaugarri bezala, Goierri Eskolan esan dezakegu dela ba, usareko azterketarako prestaketa, ezta? Badakigu ikasturte akademikoa bigarrengo mailan, ba, maiatzean hasieran bukatzen dela, eta use aurten ez atzeratu egin ditulako, baino normalian ba, ekainen hasieran izaten da, orduan hor baditugu hiruzpalau aste use azterketa hori prestatu ahal izateko. Orduan, klase bereziak prestatzen dira derrigorrezkoak direnak, ba ikasleak ahalik eta egokien eramateko usera. Bueno, con esto un poquito hemos transmitido las cinco características principales que tiene el proyecto de Goierri Eskola. Que una es una metodología basada en retos para trabajar las competencias transversales. Luego, la importancia que le damos al inglés porque las empresas de la comarca nos lo demandan. Con los nuevos tiempos, pues las TIC son necesarias y gracias a ellas hemos podido estar respondiendo en esta situación de confinamiento, pues seguir con relativa normalidad las clases y todo ello pues con una orientación, acompañamiento, seguimiento hacia los alumnos y a las familias. Y por último, pues bueno, intentar ir lo mejor preparado pues a la UAU. Vale, pues ahora le voy a dar palabra a Idoia pues para que profundice un poquito más, digamos, en las opciones que tenemos en bachillerato. Aurrera, Idoia. Bueno, eskerrik asko, Mikel. Bueno, egunon berriro guztioi, eta bueno, jarraianik aurkeztuko dizuet gure eskolan, Goierri Eskolan eskaintzen dugun batxiergoa. Lehenik kokatuko naiz hezkuntza sistemaren mapan. Bai, hor batxiergoan zentratuko bagina, jakin behin ikasleak batxiergoa gainditzen duenean, bi aukeren aurrean aurkitzen dela. Bata, unibertsitatera joatea izango litzatekena, eta bestea, lanbide heziketaren munduan murgiltzea. Hain zuzen ere, goi mailako ziklo bat burutuz. Zentzu honetan, gure batxiergoan ez du bereizketarik egiten. Hau da, denei batxiergo berdina eskaintzen diogu. Hemen ez berdintasuna izango da, ba, bakoitza bere ibilbidea jorratzen joango dela hautatzen dituen hautazkoen inguruan. Baina, printzipioz denei, batxiergo berdina eskaintzen diogu.
Dakizuen bezala, batxilergo sistema orokorran hiru modalitate bereizten dira. Bata zientziak izango litzatekena, bestea giza eta gizarte zientziak eta hirugarrena arteana. Como bien ha dicho Jorge en la presentación, nosotros en la escuela ofrecemos la modalidad científica, ¿vale? La modalidad de ciencias, pero a la vez ofrecemos tres itinerarios bien marcados para de esta manera ofrecer una preparación más específica de cara a un futuro a los alumnos y alumnas. Aquí es importante esta primera reflexión, ¿no? Saber bien por qué itinerario tirar, ¿no? Porque ello llevará un poquito una preparación específica, pero marcar a la vez que no el hecho de haber elegido un itinerario u otro cierra puertas en el futuro. Es decir, a la hora de elegir un grado en la universidad o a la hora de acceder a un grado superior en la formación profesional, no hay ninguna puerta cerrada, pero sí, un poco esa preparación es más específica, más concreta y de cara a esa selectividad, a esa USE, si tuviera que cursar alguna de las asignaturas, esa preparación estaría realizada. Eta nola jakin, de ze ibilbidetatik joan. Modu orokor batean, ingenieritzaren bat egitea edo arkitektura buruan duen ikasleak, hau da, unibertsitatean gradu horietako bat egin nahi duen ikasleak, edo lanbideziketan edo zein ziklo teknologiko egin nahi duenak, ibilbide teknologikoa hautatu beharko luke. Aldiz, buruan zerbait biosanitarioa duena, hau da, medikuntza, farmazia, psikologia, erizaintza, biologia, bixako graduak, helburu dituenak edozein goi mailako ziklo biosanitario egin nahi duenak, ibilbide hori hautatu beharko luke, biosanitarioa. Eta azkenik, ibilbide ekonomikoa edo kudeaketarena, zein gradu izango lituzke hor aurrean, ADE enpresagintza, ekonomia, baita ere antolakuntzaren ingenieritza, edo lanbide ziketari begiratuta goi mailako ziklo bat burutzea, ez? Administrazio eta finantzaren inguruan. Beraz hori, markatu, ze garrantzitsua den hasierako hausnarketa hori egitea, ondoren hautazkoen hautaketa egoki bat egin ahal izateko. Eta behin ibilbideak aurkeztuta, hauen atzean zein ikasgai ditugun ikusta tokatuko litzaiguke, lehenengo mailan, badakizuen bezala, ikasgai batzuk derrigorrezkoak ditugu eta beste batzuk hautazkoak. Derrigorrezkoen kasuan, hiru hizkuntzak ditugu, euskera, gaztelania eta ingelesa, filosofia ere badaukagu, matematika eskaintzen dare bai derrigorrezko moduan, eta hor ING hizkiak ikusten dituzue. Honekin, adierazi nahi duguna da, matematika ingelesez kursatzeko aukera dagoela. Eskaintza hori burutzen dugu. Gorputz hezkuntza ere lehenengo mailan kokatuko litzateke, eta ondoren tutoretza. Ikusten duzuen bezala, tutoretzari ordu bete eskaintzen diogu astean. Mikelek esan duen bezala, eskola mailan eta baita batxiergo mailan tutoretzari garrantzia handia ematen diogu. Bertan, ordu bete txertatzea erabaki hartu zelarik. Ordu horretan zer egiten dugu, hainbat gauza, ez? Batetik ikaslearen garapen pertsonala sustatzeko hainbat gai tratatzen ditugu. Bestetik orientazioare burutzen dugu. Eta azkenik eta nola ez, egunerokotasunean sortzen diren egoerak, zalantza, gatazkak kudeatzeko ere, aukera paregabea da. Por lo que veis, viene muy bien tener esa hora reservada en el horario semanal, porque de esa manera siempre están en contacto tanto tutor como el grupo para hacer frente a cualquier situación que vaya surgiendo en el día a día. Hautazko eta pasata, ¿vale? Veis aquí una tabla y lo que hemos intentado reflejar en esta tabla es esos tres itinerarios que he dicho al principio, el tecnológico, biosanitario y el de la gestión o el de la economía, diferenciadas cada una con su color, ¿vale? Cada columna un color para un itinerario. Y aquí reflejamos qué optativas nos parece que son necesarias para garantizar bien ese itinerario. Modu horretan, ibilbide teknologikoan sartuta, gure ustez, fizika eta kimika, marrazketa, teknologia eta ikateak burutu beharko lituzke ikasleak ibilbidea modu egoki batean burutzeko. Biosanitarioan aldiz, hautazko gisa, fizika eta kimika, biologia eta geologia, ondoren teknologia edo ekonomiaren artean bat hautatu beharko luke, eta ikateak
Eta azkenik, kudeaketaren itinerario honetan, fisika eta kimika, biologia edo marrazketa teknikoaren artean, bat, hautatu beharko luke, ekonomia eta ikateak. Hautazkoetan ere bai, matematikarekin esan dudan moduan, hautazko batzuk inglesez eskaintzen ditugu. Eta hoien artean, ba, izkioiek ikusten dituzun horiek dira, marrazketa, ekonomia eta ikateak. Hautazkoetan ere bai, azpimarratu, ikusi duzuen bezala, fisika eta kimika eta ikateak ibilbide guztietan eskaintzen ditugula. Hau da, ikasle guztiek burutzen dituzte bi hautazkoiek. Ba, zergaitik ez, batetik, fisika eta kimika, guretzako, zientzietako modalitatean, ba ezinbestekoa da, ez? Gainera, bigarren mailako hautazkoi begira, ate asko irekitzen ditu. Eta ondoren ikateak, Mikelek esan duen bezala, ba, gure ezaugarrietako bat ikateak dira, eta bueno, ba, horregaitikan iruditu zaigu ba, beharrezkoa dela ikasle guztiei bi hautazkoiek eskaintzea. También me gustaría aquí remarcar que es muy importante bien esta elección de las optativas, ya que de cara a segundo, en segundo, para poder cursar algunas de las optativas es necesario que estén realizadas algunas de las optativas de primero. Por lo que en esa reflexión inicial que os he dicho también entraría esta parte, ya que esta propuesta no es del todo cerrada, ya que veis que en algún caso bueno, pues hay que elegir entre dos optativas, por lo que es importante hacer bien esa elección. ¿Qué hautazko dira beharrezkoak giltza bezala bigarren maila bati begira? Ba, fisika eta kimika bat izango litzateke, marrazketa ere talde horretan sartuko litzateke, teknologia ere bai, eta baita biologia eta geologia. Vale? Hoiek giltza dira bigarren mailako hautazkoak burutu ahal izateko. Bigarren mailan sartuta, como obligatorias, hay menos asignaturas, se mantienen los tres idiomas, euskera, gaztelania eta inglesa. También matemática sigue con 4 horas y como asignatura nueva sería historia, que también estaría con 4 horas. Eta hautazkoetan, bigarren mailako hautazkoetan, taula berdina sartzen dugu, berdina. Hiru ibilbide, zutabe bakoitzeko eta ibilbide bakoitzari kolore bat esleitua. Eta hemen gure proposamena, bai bilbidea guztiz bermatzeko zein hautazko egin beharko lituzken ikasleak. En el caso del itinerario tecnológico, las optativas que nosotros proponemos serían física, dibujo técnico, tecnología y las IKT. Después, en el itinerario biosanitario, tendrían que elegir entre física y empresa, una de las dos tendría que escoger, y luego cursar biología, química e IKT. Y por último, en el itinerario de la gestión, economía-empresa, elegir entre dibujo técnico y biología. Como tercera, otra nueva elección entre química y tecnología. Y por último, IKT. Aquí, como en el caso de primero, lo que se ofrece en inglés, optativa que se ofrece en inglés, es IKT. Y la asignatura que cursan todos los alumnos sería IKT. ¿Vale? Hau izango litzateke, hautazkoen kasuan guztiek eskin burutuko duten ikasgai berdina. Modu horretan, lehenengo mailan egin duten ikaten horren osagarri balizateke eta arlo gehiago ezagutzeko aukera izango lukete. Beraz, hemen azpimarratu, garrantzitsua dela hautazko hauetako batzuk burutu alizateko, lehenengo mailako hautazko batzuk eginak izatea. Eta hor, tutoretza ikasgaia ere sartzen dugu, ba ikaslei behar den orientazioa emateko, hautazkoen hautaketa horretan laguntzeko, beraz, ba, hor orientazio hori burutzen dugu garrantzitsua delako, ibilbideak ondo bermatuak izateko. Y para ir finalizando un poquito la organización del bachillerato, ¿no? ¿En qué horario ofrecemos? Esan, lehenengo maila eta bigarren mailaren kasuan ordutegia antzekoa dela, ia berdina. Ezberdintasun bakarra zeinketaren ikasgaiak emango luke. Modu horretan, lehenengo mailan zentratuaz, astelen eta ostiraletan ikasleak 8:00 sartu eta 3:00 aterako litzateke, eta erdiko 3 egunetan, aste arte, asteazken eta osteguna, 8:00-tikan ordubietara egongo litzateke eskolan. Eta ondoren, 3 egun hauetako arratsalde batean, soinketa burutuko lukete. Hau da, aste arte arratsaldea, asteazken arratsaldea edo ostegun arratsaldean, soinketa izango lukete. Nola antolatzen dugu ikasgai hori? Bueno, ikasleak ordubiak arte eskolan egoten dira, ordutegi normalean,
Eta ordu bietan eskolan autobus bat hartzen dute, baina eskolak antolatua da, eta Beasaingo kiroldegiraino jaisten dira, eta bertan soinketa burutzen dute. Gainera, ordu bietan zuzenean jaisten diren ez kiroldegira, aurretikan tartetxo bat ematen diegu ikaslei bazkaltzeko aukera izan dezaten. Eta bigarren mailari dagokionez, en el caso de segundo, pues es el mismo horario que en primero, quitando la asignatura de gimnasia, por lo que lunes y viernes sería de 8 a 3 y martes, miércoles y jueves de 8 a 2. Beraz, bueno, ba bukatzeko edo, bueno, ba azpimarratu hasieran esan dudan hausnarketa hori, ez? Ba zientzietako modalitate bakar honetan, hiru ibilbide eskaintze honetan ikasleak, hausnarketa bat egitea garrantzitsua dela, hautazkoen hautaketa egoki bat egin ahal izateko, baina inoiz ez ditu ateak itxiko hautaketa honek etorkizun batera. Bale, hori ere argi izan. Eta honekin nire zati amaitutzat ematen dut eta orain Jose Mariri emango diot hitza, hitzaldia amaitua, informazio orokor batzuk gehitu ahal izateko. Eskerrik asko Idoia, ongi etorriak denoi, lehendabizi. Bertan ikusten dezuen bezala, batxilergoaren aurre matrikula egiteko epea maiatzaren 4ean hasten da. Gero matrikulazioa bera ekainaren 22an hasiko litzatekelarik. Aipatu, horren inguruko informazio guztia gure webgunean aurkitu ahal izango dezuela. Hor behian dakazue estekaia danik jarria. Eta beraz informazioa garai horiek iritsi orduko bertan jarriko dizugu eskuragarri. Aurten presentzialtasun batekin dokumentazioa igortzerik izango ez denez, online bidez egin ahal izango duzue edo eskatzen zaizuen dokumentazio guztia e-mail bidez bidali ahal izango duzue. Baina informazio guztia bertan izango duzue, gure webgune horretan. Bestalde, matrikulazioari dagokionez, aipatu aurre matrikula egitea doakoa dela, ez da ordaindu behar, baina matrikulazioa berak koste bat dauke, hor ikusten duzuen bezala, 82 eurokoa. Bestalde, eskolak hileko kuota bat pasako dizue, 10 kuota izango dira denara, bakoitza 45 eurokoa. Beraz, urteko kuota guztia hor azpian ageri zaizuen hori izango litzateke. Bukatzeko, aipatu eskolak, lehen Idoiak aipatu duen bezala soinketarako autobus zerbitzua sartzen duen bezala, eskolara etorri eta berriz ere etxera bueltatu alizateko, eskolak bere autobus zerbitzu propioa ezartzen du. Lehen da bizikoa Urola Bailaratik eskolara etorri alizateko, Legazpitik hasi eta Zumarra Gaurretxutik pasaz eskolara iristen dena, eta bigarren linea bat ezarrita dago Sakanako Bailaratik etortzen direnentzat. Bertan hor dauzkezue ipinita bi linea eta zein herrietatik pasatzen diren. Linea zerbitzu hoien kostea hor agertzen diren hoiek aurtengo prezioak dira, baina ideia bat egin dezazuen zenbaitxo kostako litzateke. Goierri Bailarako ontzat aldiz, Lurralde Bus zerbitzua erabildezakezue, edota Tolosaldea ingurutik etortzen zaretenok, tren zerbitzua izango zenukete eskuragarri. Eta pixkat amaitzeko, gogoratu, gaur batxiergoko ateireki saioa burutzen ari gara, baina lanbide ziketari bideratutakoa maiatzak 9an izango dugu. Informazio guztia horren inguruka jada webgunean ere zintzilikatu daukazue eta bertan eman dezakezue izena saio hortarako. Beraz, onartekoa guk aipatu berrekoa, berriro eskertu den hori etorri izana aurkezpen ontara, eta orain zuen eskura jartzen gara izan ditzazke zuen zalantza edo dudak argitzen dira. Zentzu horretan eskertuko nizueke, duda bat planteatu nahi duenak mikroa zabaldu eta galdetu dezala lasai, edo bestela txat bidez baita ere egin ditzazkezue zuen galderak. Jadanik, bi galdera baditugularik bertan eta iruditzen bazaizue horiek erantzuten hasiko gara. Baina edozein momentutan norbaitek galdera bat luzatu nahi badu, mesedez mikroa zabaldu eta luzatu dezala. Bale, bertan Daniel Perezek aipatzen du, jakin nahiko nuke Goierri Eskolan batxiergoa egiten duen ikasleen ze portzentajek egiten duen gero gradu bat.
Bueno, ni neuk erantzuko dut? Vale. Bai. Bueno, datu zehatzik ez daukagun arren, gutxi gora beran, zikloetara 125 bat igarotzen da, eta gainentzeko guztia, pues, gradun bat edo unibertsitetera joan noi da. Eta bigarren atal hori, Errusiaren gaindituen portzentaiari buruz, ba, esan behar, azkeneko 10 urtetan, jundinaren 100%-ak gainditu duela use edo garaibateko selektibitate proba hori. Vale, beste galdera bat aipatzen dute, ea zenbat plaza eskaintzen ditugun eta zen irizpide ditugun horien aukeraketa egin ahal izateko. Vale, egintza bat imazizu erantzungo jo nik. A ber, plazak berez bi talde dauzkagu, kontzertatuta, horrek esan nahi du 70 ikaslentzako lekua dugula. Aurre matrikulan 70 ikasle baino gehiago apuntatuko balira, ba, egin beharko genuke baremazio bat Eusko Jaurlaritzak adierazten duen moduan. Normalen, aurkezten diren gehienak sartzen dira arazori gabe. Eta irizpideak aukeraketak egiteko, bueno, gero Idoiak igual zerbait gehiago azpimarratuko du, baina berez jarri ditugun ibilbide horiek dira orientatiboak. Jakin dezazuen pixkat, segun eta zer ikasi nahi duzuen ondoren, ze ibilbide edo ze aukeraketa izango litzateke hoberena. Baina kontatzen duena da batxilergoko modalitatea, eta modalitate bakarra dugunez, zientzitakoa nola dan, ba azkenean guzti horien artean nahi dituzuen asignaturak, arloak aukeratu ditzakezue. Kau, zentzu batekin egin behar da, baina irizpiderik bakarrik zuek aukeratutakoak. Badagor taldea osatzeko zenbaki minimo bat daukaguna, 10 ingurukoa, baina normalen aurkeztu izkizu egun asignatura guzti horiek aurrera ateratzeko errestasuna dute. Bai. Beste galdera bat, bueno, Idoia zegit zerbait aipatu nahi duzu. Ondo, bai, nik ustet Jorge ondo atzaldu dela. Vale, beste galdera bat luzatzen digue, si mi hijo quiere hacer la carrera de IBEF, ¿por qué rama de bachiller tendría que ir? ¿O hay posibilidad de hacer por FP? Vale, a ver, aukera bietan dago, bai batxillergoa egitetik edo bai lanbide heziketatik junda. O sea, hay opción en las dos posibilidades, tanto haciendo bachillerato como yendo por FP. Y en principio, para realizar esos estudios, es indiferente la modalidad de bachillerato que eligieras. Lo normal suele ser ir por el científico, pero en principio no tiene ningún impedimento. Y lo mismo, si realizara un ciclo formativo relacionado con actividades físicas, una vez terminado el ciclo, hay una serie de plazas en IBEF para la gente que viene de ahí. Hay algunos grados, como este de IBEF, que además requieren unas pruebas específicas físicas. Bueno, cuando esté estudiando el bachillerato, los ciclos formativos, se podrá informar más concretamente. Jorge, yo le añadiría a lo que ha dicho Jorge que si va por los ciclos, bueno, pues primero debería de hacer grado medio, luego grado superior y luego acceder a la universidad. O sea, digamos que saliendo de BH debería ocurrir esas dos etapas, primero relacionadas pues, con esa modalidad. Vale, beste galdera bat luzatu digute, ea bi ikastetxetan egin ote daiteken aurre matrikula. Bale, a ber, prinsipioz, bai, nahi haina lekutan. Gertatzen dena da, Eusko Jaurlaritzak nola zentralizatuta dauken matrikulazio prozesu osoa, aurre matrikula egiten duzu leku batetan, baino apuntatzen dituzu nahi haina ikastetxe. Hoi gero prozesua ikusten dezuenen, txostenean, bete beharreko formulario bat dago, eta bertan, adierazi daitezke, ze ikastetxetan eta ze lehentasuna eman da, lehenengoa zein, bigarrena zein, hirugarrena zein, sartu da zaitezketen. Ados. Vale, Idoia, hau agian zuretzako, hautazko ikasgaietan, ea nahi diren ikasgaiak aukeratu ote daitezken. Bai, hori da, berez, bueno, ba, aukerak eta hori irekia da, bai, bakarrikan gu pixkat, ibilbide horiek markatzeakoan, bueno, ba, proposatzen dugu, ba, ibilbide hori guztiz ondo bermatzeko, prestaketa onbat egiteko, ba, ze hautazko burutu beharko lituzkeen, baina bezala, a priori ez dago inolako derrigorzko autakorik, bakoitzak nahi duen autatzen du. Eta horrekin lotuta, ea posible ote dan ibilbidea zaldatzea bigarren mailan? Bai, bakarrikan hor kontutan izan behar dela, bigarren mailako autazko batzuk burutu alizateko, lehenengo mailako autazko batzuk burututa egon behar dutela. Hau da, adibidez, lehenengo mailan marrazketa autatu ez badu,
bigar mailan ezin du marrazketa egin. Hau da, ibilbidez aldatu zaitezke, baina beti ere hori kontuan izan da. Hautazko batzuek eskatzen dutena da, lehenengo mailako hautazko batzuk eginak izatea. Eskerrik asko. Galderan gehiago baldin badituzue, luzatu mesedez, bai txata erabiliz, edo lehen aipatu dian bezala, lasai mikroa zabaldu eta hitzaz egin dezakezue. Beste galdera bat dago, Josimari? Bai, laborategia erabiltzen ote diren praktikak egiteko, biosanitario arloan. Benigun. Bueno, guk lanbideziketako ikastetxe bat izanik ere bai, badauzka guen bat laborategi, bain bat neurketa egiteko, eta bueno, modu puntual batzutan, praktika zehaz batzuk egiteko, laborategi horietara joateko aukera irekia da. Bai, igual gaitiko egingo nioke ez bakarrik biosanitarioko laborategiak, baizik eta teknologikoan ere erabiltzen ditugula, praktikak egiten dira, soldaduran inguruan, teknologian inguruan, eta ikatetik ere batzutan erabili izaten dira beste espazio batzuk. Egia esan, pena bada urten ezin gerturatu izan eskolara, ze, bueno, aukera baldin badugu, ekaina aldean edo egingo dugu, horrelako saioren bat gerturatu nahi duen entzako. Baina, Goier Eskola esagutzez badezue, jakin instalakuntzaldetikan eta lanbideziketak ematen digula kriston aukera desberdinak. Eta merezi duela ikustea in situ lekuan bertan, gure instalazio guztiak. Gonbidatuta zaudete, aukera ematen badigute, ekaina aldean horrelakoak burutzeko, jakinareziko genizueke denei. Beste galderarik, norbaitek? Gurasok ere galdetu dezakezu, Atzutan hori xili-xilik egote zaten da. Bueno, gero ere bai, aipatu, Igual, saioa bukatuta beste galderaik sortzen baldin bazaizu ere bai, beti izango dutzuela ere, aukera galdetzeko. Hori da. Azpimarratzea igual Mikele berdina esan bertzun, baina hemendik aurrea ere dozin momentutan, bai telefonoz deituta, bai mailetikan, zuekin kontaktun jarriko gineke, dozein duda konkretua argitzeko. Osa, lasai asko bota ezazue galderak hemendik ekaina bitartean. Bai Mikel, aurrera. Ez, Josimari, galdera daudela, beste galdera berri sortu dira eta horiei erantzuko. Ja, aipatzen du, ingeleraz egin daitezken ikasgai horiek, ingeleraz bakarrik burutzen ote diren, edo euskeraz ere egiten ote diren. Bale, ez, eskaintzen dugu ingelesez, baino, kasunetan bitalde ditugunez, bueno, ba, aukera dago, bai ingelesez egitea, edo baita euskeraz ere bai, oda ez da derrigorrezkoa ingelesa izatea. Baina, bai sortzen da beti talde bat, inglesa zitzaten dena eta beste talde euskara. Bale, Idoia, bestalde, DBH-en marrazketarik egin gabe, ea zein egoerataren iristxiko terilirateken zientifikora egitea. Bueno, arazori gabe, hor gainera kontutan izan da, marrazketa bi urtetan dagoela, bai lehenengo maian eta bai bigarren maian, ba, bueno, ba, denbora badago, astean lau ordu ditu marrazketak, beraz, ez dago inolako arazorik, zentzu horretan. Bai, Mikel, bestalde galdetzen dut, batxilergo duala, ea zer dan zehazki? Zientifikoa gehi hizkuntzaren atala ote dan, galdetzen dute. Bale, a ber, eskolan egiten dugun modalitatea zientifikoa da, bai? Eta gero horri txertatzen zaizkio, ba, akademika institutuarekin beste hiru modulo aurrenek urtean, eta okerrez banago, bat da ingelera, bestea da estatu batuetako historia, eta gero hirugarren bat, hirugarrengo asignatura bat izaten da, pixkat gai sozialekin loturikoa, bai. Orduan, ez dakite zientifikoa deitu dakioken batxillerato dual horri, estatu batu harrekin egiten dara. Bale, beste galdere bat badaukago, informatika ikasi nahi duenak zein bide aukeratu beharko ote luketen. Gare, igual erantzungo jo niko horri, informatika egiteko oinarriak ditu matematikan eta ikatetan. Orduan, beharrezko adan bakarra edo hobe prestatzeko juteko aukera hoberena da, batxilergo zientifiko bat egitea. Ez du hainbeste inportatzea inibilbide, baina inibilbide logikona, teknologikona izango litzateke.
Baina matematikak eta ikateak nola gure ikasle guztiei eskaintzen diegun, eta hori, ibilbide iruretan azaltzen da bi mailetan, arazorik ez, ondo prestatuta joango litzateke horrekin, eta gero fizika batekin adibidez, oraindiko be. Baina aukera bermatuta. Bai, Idoia, galdetzen digue, irakasleen laguntza eskaintzate duten ordutegiz kanpo. Bai, hori da, ikasleak aurkeztu dan bezala goizeko ordutegian aritzen dira, baina bueno, irakasleak arratsaldean ere eskolan egoten garen ez presentzialki fisikoki, bueno, ez dago inolako arazorik eta horrela izan ohi da, ba, zalantza da momentuetan, arratsaldean geratzeko inolako arazorik ez dugu, eh? Eta gainera askotan ikaslei horretara ere animatzen diegu, ez? Ba, zalantzari balin badute, ba, bueno, ba, ez ditxoiteko urrengo egunetara edo, bueno, aukera hori ere aprobetxatzeko. Horri erantziko nioke, ba, lehen komentatu dudan bezala, ba, ze importantea da guretzako tutoritza, orientazioa, jarraipena, gidaritza, eta bueno, pues, horretarako, Idoiak oso ondo esan duen bezala, nahiz eta klaseak goizan izan, irakasleak arratsaldetan ere eskolan gaude, ikasleen beharrei erantzuteko. Eta gehitzearen, eskolako ordutegia goizeko 8:00-tik gaueko 9:00 arte izaten da. Irekita izaten da, gelditu gabe kursoak ematen ditugulako. Bai, gaur aurkeztu dizuegun aukera edo eskaintza arautua eskaintzen dugu, baina baita ere ez arautuan enpresei, langabetuei, lanen dagoen jendeari kurso desberdinak eskaintzen ditugu eta eskola irekita egoten da. Hon, eskolako bai liburutegia eta beste baliabide batzuk ikasleen eskura daude, nahiz eta ikasle klase orduk ez izan, egun osoan zehar. Zuri, Miren, etortzagatik aurkezpen ontera. Biosanitarioko goi mailako gradua eskaintzen ote dugun, galdetzen dute. Ba, sentitzen dut, baina ez daukagu goi mailakotan horrelakorik. Lehen esan dudan bezala, gure bailarari egokitutako eskaintza daukagu, eta ez da, gainea, zentu kontzertatu izanik, ezin dugu ez daukagu aukeraik ere nahi deguna jartzeko. Erdi mailan, biosanitario edo biosoziosanitario, ditze zaion, famili baten barruan eskaintzen dugu, lehen esan dugun, menpekotasun egoeran dauden pertsonei arreta zikloa. Baina oraingoz, hurrengo ikasturterate, goi mailakorik eta familia horretakorik ez dugu. Hore, atzerrira joateko aukera, proiektu egiteko, ikasle guztiek duten aukera, edo hautaketa bat egiten ote dan, galdetzen dute. Bai, hor, bueno, hautaketa bat egiten da, ikasle kopuru zehatz bat joan dezake soilik, eta horregatik hautaketa bat, ez dago dena, ez dago aukerarik denentzako. Bai da egia, beti saiatzen garela, bueno, ba, ahalik eta ikastetxe gehienekin elkartrukeak hitzartzen, ze horrek aukera emango luke ikasle gehiagoi aukera zabaltzea. Baina beti urtero ziurtatzen duguna behintzat bakarra da, eta hortik aurrera datorren guztia, ba aurrera. Bai, hor, gehitzea Idoiak esaten duenari, bueno, batxilergoan daukagun internazionalizazio zatia aurkeztu dizuegu, baina eskola mailan lanbide heziketan eta baita ingenieritzan ere internazionalizazio ekintza askoz gehiago burutzen ditugu. Eta erlazioa dugu ba, Europako 15 bat herrialde eta ikastetxe desberdinekin. Orduan, bueno, Idoiak esan duen bezala, gure asmoa beti izaten da, batxilergoari ere alba aldin bada behintzat, eskaintza bat baino gehiago egite elkartruketatan. Nahi badakugulako beti, ba, nahi duten ikasle gehiago izaten dira, badauzkagun plazak baino. Orduan, saiatuko gea urrengo ikasturteari begira ere, beste elkartrutaketa batzuk lotzen, alik eta gehienak aukera behintzat izan dezazuen. Hortan ari gara. Bueno, Daniel Irati June, eskerrik asko zuei, unea etorri izanagatikan aurkezpen saiontara, eta, bueno, hortarako gaude, dauzkazuen zalantza guztik argitzeko. Galdetzen digu Idoia, ea ordutegiarekin zalantzak dare, ea beharrezko ikasgaiak eta hautazkoak aukeratu ezkero ordutegia aldatze ote dan. Ez, denei ordutegi berdina da, kasu guztietan, ibilbide guztiei ordutegi berdina eskaintzen zaie. Bakarrikan, ba, hautazkoa diren momentu horretan, ba, ikasleak, ba, gela mugitzen dira eta gela nasketa bat egiten da hautazkoen arabera, baina denei ordutegi berdina. Goizeko ordutegia eta soinketa arratsaldeko ordutegi horretan, baina bestela beti goizez.
Segi galdatzen, bildurri gabe. Gu erantzuteko prest gaude. Aprobetxatu. Ze porcentaje izaten da batxilergotik eta erdi mailatik goi mailara sartzeko? Hor igual, Jorge, tuk datu porcentaje izatzen dakizkizu? Bueno, hor jakin dezazuen, inkluso zikloetako aurre matrikula egiten, bueno, matrikula egiterakoan, ja Eusko Jaurlaritzak markatu egiten ditu porcentai batzuk. Hau da, batxilergotik dijoazenetatik, ba, ziklo batetan, ziklo konkretu batetan, ustete uneko, iruro gehia, Mikel? Iruro gehia. Plaza gordeta. Badakizu ez zikloetan, 25 ikasle darela gehien klase batetan, legez. Orduan, horrek suposatuko luke, 15-16 bat ikasle batxilergotik jute direnak direla. Gero beste portzentai bat dago, uneko 30-en inguruan erdi mailatik pasatzen direnentzako, edo uneko 20 uste dela, eta beste uneko 20 frogatik sartzen direnentzako, goi mailatan. Hori bermatuta dago Eusko Jaurlaritzak nolabait zehaztu egiten du, eta gero bai gerta daiteke, ba igual erdi mailatik ba, behar diren guztia, baino gutxio jute baldin badia, ba, plazak sobra baldin badia, batxilergoko beste bati sartze zaizkiola, hori bai. Baina, printzipioz, portzentai batzuk finkatuta daude Eusko Jaurlaritzatik ziklo bakoitzarako. Vale, galdetzen digute, ea Goierrin batxilergoa egiteko ingles maila altua beharrote dan. Bueno, igual nik hor azmerratuko nukena, ez hainbeste igual goi maila altu batekin etorri behar denik, ez da, baizik eta azmerratu guk inglesari garrantzia ematen diogula, orduan ingleseko ikasgaiaz gain, ba, bueno, ba, bestein bat aukerare hartzen ditugula inglesa lantzeko, ez, ibitzaigulako ba, gaur egun gizartean eta etorkizun bati begira inglesa garrantzitsua dela, baina horrek ez du esan nahi, ba, bueno, ba, ingles maila oso altua ez duen ikasleak ezin duenik gure batxilergoa jarraitu, bakarrekan inglesa pixu handia hartzen duela. Horri erantzi egingo nioke, ni kasu bat edan adibidez, nahi askotan etolatu zait matematika ematea lehenengo mailan inglesez. Vale? Gure eskaintza hortan inglesez jartzen ditugunen asignaturak ez da inbeste inglesa maila altu bat daukaten ikasleentzako, baizik eta guk nahi duguna da ingelera zuek erabiltzea ingleseko asignaturatik arrotik kanpo, bai, hau da, interesa sortzea inglesarekiko, eta ba, matematika edo marrazketan edo ikatetan eta ematen ditugune inglesez, ez da neurtzen inglesa. Asignatura egiten neurtzen da eta aholatzen da matematika edo marrazketa edo ikateak. Garrantzitsua da, gainea kontutan hartzea, euskerazko taldea eta ingelerazko taldeak erabiltzen ditugula. Material berdinak, itzulita, baina material berdinak, ariketa berdinak, azterketa berdinak egiten ditugu, eta balaketa irizpide berdinak dira. Hau da, ingelesa bakarrik erabiltzen dugu, ba, oitzen juteko zuek ingelera zentzuten, bideoak ikusten, iztegia, bai, ezaguna zientifikoa, ezaguna egiteko, eta nolabait, ba, motibatzeko. Baina, inoiz ez, ingelera zerbait hartzeatikan horrek susmeditzea edo nota bajuagoa izatea eramango zaituzte. Eta irakaslea klasean ingelerez ematen dugunean ere, edozein galdera egongo balitz ondo ulertzez dalako, euskeraz azaltzeko aukera izango genuke gero pertsonalki bakoitzarekin. Horretan, lasai. Bai egingo izuena da, animatu. Alde zuen neurrian, ingleseko asignaturak hartzea. Beti talde osatzen dugunean, aukera ematen diogu gainea lehenengo hilabetean ikuste baldin badu norbete bere burua zaila egite zaiola edo beste taldera pasatzeko. Eta orain arte, ez zaigu inor pasa beste taldetara. Zaiatzen dira motatzen. Horrela bai. Horrekin lotuta galdetzen dute, ea adibidez aurrenengo mailan matematika ingeleraz egin ote daiteken, eta bigarren mailan aldiz euskaraz. Bai, de hecho nik ematen ditut biak, lehenengo mailan ingeleraz ikusiko duzu eskintza handiagoa daukagula, zergatik, ba, mugarik ez daukagulako, bigarren mailan berriz selektibitatea batzetikan, use azterketa batzetikan, eta hor guri kontzertatua gehan ez digute aukera ematen gero usen ingelera erabiltzeko. Asignatura itan. Beraz, bigarren mailakotan ikatezik beste danak euskeraz ematen ditugu. Baina lasaiz, hizkuntza aldaketa horrekin kontu handekin ibiltzen gea eta ja urtea desiente dela matzagu, egal 8 bat urte horrela eginez eta arazorik ez da egon. Eta dena ez denez izango, baita ere galdetzen digute, ea zenbat atxeden aldi izaten dituzten ordutegian barruan. Bai. Bueno, egunero bi atxeden izaten dituzte, normalen izaten da, bi orduko klaseak, atxedena, beste bi ordu klase, atxedena eta beste bi ordu klase. Tartekatzen ditugu atxeden une horiek. Eta lehen esan detena, soinketa dago egun horretan,
atxeden horietako bat luztatu egiten dugu, bigarren atxeden hain zuzen ere, bazkaltzeko denbora izateko. Ba, igual gehitzea, claro, online egitekin ez daukagu aukerarik ere kafetegia eta erakusteko. Baina eskolan bertan kafetegi badago eta askotan ikasleak, naiz eta goizez klasek izan, atxaldez gehatzen dira gurekin, ba, edo ikastea, edo galderak egitea, edo talde lanak dituztelako, edo horrelakoak. Bueno, kafetegi hortan ere, norberak eraman dezake etxetik eta perretan, irakasleok ere horrela egiten dugu, Han bazkartzen dugu, eta Ulda eta Ogia eta kafetegin bertan hartzen dugu, baina beste guztia etxetikan eman daiteke. Hala nahi duenak ere bertan bazkaldu dezake menu bat, edo bokadillo bat, edo nahi izan ezkio, edo zer gauza. Vale. Igual, guain esan dula dana ikastea ez dala, ekintza osagarri eta zer itzaitia komeni da idea. Bai, bai, egia esan, garantzia handia ematen diogu ez, ekintza osagarriei, bai lehenengo mailan eta bigarren mailan, ez? Horrek askotan aukera ematen diolako ikasleai errealitatea ezagutzeko, ez? Liburuetatik haratago jakiteko ba nola funtzionatzen duten enpresa batzuk, zer dagoen ikusi, ez? Askotan horrek etorkizunean egin berduten aukerak eta horretan asko laguntzen die. Orrun saiatzen gara bai ekintza teknologikoak egitea, hau da ba enpresa teknologiko ezberdinak ezagutzea, aprobetxatuz baiaran enpresa garrantzitsu asko ditugula, ateak irekitzen dizkigute bertara joateko. Saiatzen gara ere bai, biosanitario arloan ere hainbat irtera egitea, sozialki ere bai, saiatzen gara, aurten adibidez lotuta genukan berria egunkaria ezagutzera, egoera hau dela eta bertan bera beratu da, ez? Baina, bueno, saiatzen gara pixkat, arlo guztiak ikusten, ikasleak ikuspegi orokor bat izan dezaten, ez? Zer dagoen kanpoan. Eta gainera, harremanak eta lantzeko ere, aukera paregabe izaten da. Eta gero beti, ekintza horren atzetikan lan bat egoten da. Gero klasen lan egiten da, ekintza osagarri hori. Beste galderarik bai, animo. Ez gelditu zalantzarekin, aprobetxatu hemen gaudela. Vale. Bueno, ba, nik uste igual bukera ematen hasiko gea, nire aldetik, Mikelen aldetik eta pentsetete Goier Eskolaren aldetik ere, eskertuak zuek gurekin egon izana gaurko goizean, atsegina izan da, zuei gure eskaintza azaltzea eta zuei galderei erantzutea. Ba, este gauzatxo bat, gaurko emanaldia baitzen da, horrek ez du esan nahi, ez gaudenik prest, zuen aurrerantzean izan ditzazke zuen zalantza guztiei erantzuteko. Orduan jarri gurekin harremanetan, edo zein duda edukiz gero. Osak, nire aldetik, agurtzen zaituzte. Guain, Josimari usten diot. Bai, bide batez aipatu horrelako saioak berriz ere, jaso nahi izango bazenute, lasai asko gurekin harremanetan jartzen txaskete. Zuen ikastetxeetan ere jaso nahiko bazenute itzaldi berezin bat, gu prest gaude edon hori horrelako saio berri bat antolatzeko. Eta Jorgek lehen aipatu duen bezala, gaur egun bizidun egoera aldatzen baldin bada, aurrera begira antolatuko genituzke era presentzialean eskolan bertan horrelako saioren bat, han gure instalazioak eta ikusteko aukera izan dezazuen. Ados, gu bentzik, zabalik gaude horrelako saio gehiago egiteko. Tanik ebai animoak, dena eman, bizitzen ari garen egoera zaila hobetan de, animoak denontzako. Eta DBH-la ondo bukatu. Animo, kurtsoarekin. Osondo, mila esker denei. Bueno, mila esker eta urrengo batera arte. Ondo segir. Agur. Aio. Aio. Agur.